Jasmin! Uztaiak se, iazkenean! Hemen gaude, bueltan, zuekin? Urduri? Bai, baina zu gehiago. Ni oso. Ordu gutxi, falta zaizkigu ja txupinazorako. Eta ordu gutxi lo, zugere bai, ikusten zaitut. Ezin izan dut lorik egin. Bostean jende gutxik egiten dut lo esango nuke. Bama bitan txupinazoa, baina bitartean zer egin dugu? Zer egingo dugu? Amaiketakoa. Horendik ez dut ikasi. Sanferminetan ainoikoa den bai. Momentiko hori. Eta ikusten da, usaintzen da, sumatzen da, igual emanen dugu bueltatxo bat, kuskuseatzera. Eta ea zerbait, harrapatzen dugun. Venga, gozen. Venga, bagoazen, hauek. Kaixos, zer duzu eguretzat? Beitxu, lekua eta guzti, eta platerra. Amaiketako, nahiz? Jo, paso, ja. Bueno, a ber, zer moduz zuen amaiketakoa eta zuen zanferminia? Amaiketakoa zongi, beti oso gustora. Bai, gaur gainera goiz iritsi gara, así que gustora. Pues beti sanferminak gogozartzen dira, ez? Baina, bueno, beti ere ikusi berzaio bigarren aurpegia duela, ez? Sanferminia, buen, atzean dagoen guztiak, eh? Jai giro eta makrofesta honek daukan atzeko, ez? Bigarren aurpegi hau. Eta bizkat etxeizten inguruan, ez? Atera den kanpaina bat, ez? Adituko etxeizta sindikatuak ateratako kanpaina, pixka bat etxeiztak prekaritate horren barruan nola etxegabetze asko ematen diren Sanferminetan jabeek bikoiztu nahi dutelako alokairuaren prezioa eta bertan bizi direnak etxegabetu alokatzeko Sanferminetan, ez? Eta horretan prekaritate batean konstantean bizi diren jendearen ez pixkat eskubideak urratzen direla. Oh, ensaladilla rusa duzu ezuek hemen. Orain arte ez dugu ikusi. A ber, ze hildaketa denetarik. Ba, gogo bestia. Guk ez? Venga, hartuko gu, ziulete. Mini pintxo de tortilla, venga, aloa da. Ensaladilla karri dundik ere gero bazkalteko. Kuadrilla jatorronek eman digu denetarik. Erateko, jatekoa eta ikusten da maia txikia geratu zaiela. Hainbeste gauzekin. Baina ikusten duzu, badugu ajuarriero, gamba, urdaina espikoak, arrilerak. Eta hau da tipikoa, seian, langostinoak nik ez ditut ikusi maia askotan. Gutxienez gure maian bai, beste maietan ez dakiz jango duten, baina hemen bai. Zergaitik da garrantzitsua gaurko egunean olako oinarri hartzea, sabe? Hombre, indarra hartu behar dugulako, Sanfermin osoa aguantatzeko. Dela, Jasmin, Sanfermin bereziak aurtengoak, ez? Ba oso, ze eguerdiko amabitan txupinazua izanen dugu, baina gaueko amabitan Espainiako hauteskunde kanpaina abiatuko da. Gainera, alkate berria dugu Iruñeko udaletxe honetan. Bai, Kristina Ibarrola ja estreinatu dugu. Ezagutzen hasi gara. Bai, baina goazen galetzara jendeari nola biziko ditun Sanfermin hain politizatu hauek, ez da? Venga, goazen. Gaur abiatuko da Espainiako hauteskunde kanpaina. Zuk nola irudikatzen dituzu ekitaliak, alderdi politikoen ekitaliak Sanferminetan? Ez nahi gogoraturik egin kanpainetan. Sanfermiak ez dira politizatu behar diren jai batzuk. Baina bai, ohartu zara, alkate berria dugula, ez da? Bai, bueno, nire nahi zemengoa inguruko nahi, laitzakoa naiz. Baina, bai, nahiko gogorra ziumen da. Ja, aitasunatu da fuerte gainera ere, ez? Bai, debekuak eta bai. Betiko, ez, hor berri, bai, berri zarrak, ez, edo esaten bezala berri zarrak, berri txarrak ere, ez. Guztiok toki eduki behar dugun jai batzuk sortu behar ditugu. Beste batzuek esaten dute baita ere, PP eta Vox, ba sortuko dutela koalizio bat, PP eta Voxek. Hori gertatzen bada, ba, azken aldian eman diren askatasun mugak eta horiek geroz eta gehiago emanen dira. Zer egin beharko dugu guk? Aterkia jarri. Euria duena bezala. Eta nire ustez egin behar duguna da indarrak batu. Ba, danak hauteskundetara joan. Nik usteet, hau behintz, junin behar dala. Noski. Hon indarrak hartu eta bozkatu. Oida, oida. Bai, oi jungo geha. Beste omaten, jungo geha. Beste, oi beste festa bat izango da. Beste pertsona bat hori da. Hor, bakoitza jakingo du, baina hor ere arduraz, ez, jokatu behar dugu, ere. Bai. Ilus
emozioa arnasto egiten dela momentu honetan Iruñean, ez? Baikor ikusten zaitu da. Eh? Baikor ikusten zaitu. Baikor izango da orain hartu dudan patxarana, segurazki. Baikortasunen botella da. Egoera guztiz ineditoa, ez? Ez genuen inoiz bizi kanpaina bat San Ferminetan. Enteratu nintzenean pentsatu nuen lehenengo gauza. Hau profesionalen eskuetan utzi beharko da. Ez dakit nola egiten den kanpaina bat San Fermineta. Zaila izango da udan, jendea oporta, baina San Ferminetan... Jasmin, bost minutu! Dago nago super urduri. Bai, bost minutu eta zapia lepoan. Jariko dugu eta katatuko dugu, ez da? Bai, go, txutxin! Eta beste berri bat eraikitza dagokigu guztioi. Herri honen zauriak osatzeko euskal preso guztiak etxean egon behar direlako. Etxera, etxera eta etxera. Lana bukatua ez da? Oizu tokatzen da? Poteo! Julene, tozona! Ba, goaz, pote bat atzera!